Herriberan hainbat taldeetan garatzen diren esperientziak eta ekimenak batzeko eta koordinatzeko, hau da indarrak biltzeko. Baina baita euskararen normalizazioaren alde sareak sortzeko eta aldarrikatzeko. Bide batez elkar ezagutu, partekatu eta elkarri lagunduko diogu. Eta nola ez, gure hizkuntzaren aldeko ekimenak sortu, herrietan zein herriera mailan. Hauek dira gure helburu nagusiak. Hortik sortu zen Herriberako euskararen eguna ospatzeko asmoa. 2 urtean behin eta modu ibiltarean. Aurten adibidez, lehenengo edizioa Argerazen maiatzaren 17an ospatuko dugu. Maiatzaren 17an egun osoa emango dugu Argerazen, euskarari bere tokia ematen. Goizean kultura, bertako dantzari, gaitero, txistulari, kantuak eta abar izango dira, kaleak alaitzen. Artizauz azoka bat ere izango dugu, bertoko eta Nafarroako beste tokietako ekoizleekin, aurrentzako txokoa, tailerrak, jolasa, pailazoak, sorpresak izango dira. Eta herri bazkaria plazan. Bukatzeko, gudugun ilusioaz nahaztea nahiko genuke. Parte hartzera gonbidatzen zaituztegu, herri guztiak ordezkatzeko, Herribera euskalduna aldarrikatzeko. Nafarrak garelako, euskalduna garelako. Herriberan ere, euskaraz!